Euskaraz egiten alduzu ediek, bai alabekin eta baita zuen artean ere. Etxean bai, eta gure artean ere bai. Eta zuentzako zergatik da garrantzitsua zuen alabek euskaraz egitea? Gure komunikazio hizkuntza delako batetik, eta gero bestetik haien identitatearen parte delako hizkuntza bera ere. Bai, nahiz eta batzuetan ez da beste izaten ez. Ze saiatu arren, erberak daukan kanpoko eraginak kristona. Ez eta telebista, sare soziala, youtuberrak. Euskaraz bizitzeko haientzako eredu zaretela uste duzuen? Bai eta esango nuke. Zuen gurasoen antzera euskaraz egiten alduzuen, etxean edo kalean. Bueno, askotan hizkuntzak nahasten ditugu. Eskainola, segere eman diot eta horrelakoak. Bueno, itetemak ez dute beti euskaraz hitzik. Batikoak bankuko eta laneko kontu eta zari direnean, horrelako eta bete, beraz. Eta guk zer? Laguntzen aldiegu benetan gure seme-alabei euskaraz egiten.